Bakizu zerbaitik, milaka eta milaka urte ditudalako, eta galdetuko duzue, eta zerbaitik dituzela uste urte. Euskal historien zaindaria naizelako, eta orain adi zeren zuen historia kontatuko ditu. Hau da, zuen historia. Ni jaio nintzenean oso gara ezberdinak ziren, animali latu zaten ginen. Lehen gizakia naiz ni, eta kobazuloan bizi naiz. Margotzea oso gogoko dut, eta nire kobazuloko hormak margoz betetzen ditut. Animaliak egizatzen ditut, arropa egin eta tripa betetzeko. Guk sortu dugu Euskararen herria! Lehen gizakiak oso gustura bizi ginen arren, inbasoa jasanatu gainoan gure herrian, erromatarrena izuzen den. Justarretik 3. mendean, erromatarren inbasioa hartu genuen gure herrian. Baina urte luzez bizitzan ginen erromatarrekin ere eta ekarpen asko utzi zizkiguten. Zenbaki erromatarrak egutegia, zezelbidea, oliba, latina, frantzukonak eta loturatxo izan. Bosgarren mendetik aurrera, barbaroen inbasioa erromatarrei gainbeheran zion eta bertatik joan ziren eta bisigodoak geratu ziren berri. Lasai, ez duzu horren ere lortuko ba. Baskoia kalua, ez arete garitzen erraza. Ze uste zenuen ba, gure herria defendatuko dugu. Eta alegin genuen, gogor borrokatu genuen eta ez zuten eratzerik lortu. Baina hor ziren azkenak izan. Beranduago, lurralde mundu batetik musulmanak etorri ziren eta Kordoban ipini zuten ingurua. Eta gure herria konkistatzen saiatu ziren. Euskaldunen eta musulmanen harremanak ez ziren beti bortitaz izan, eta musulmanen joan ondoren gauza onak utzi zituzten. Ezagutzen duzu ez dutela, musulmanak sortu zuten zortziren urtean. Gu bertan urtera horregago gula bertaratzen, ezta? Bai, Karlomagnak eratorria eta gustatik zidorela irunen suntsitu zuen. Eta zuek euskaldunok zere bizitzen dira? Horreagako mendiarte estuetan segador prestatu genien, entzun, agertu. Euskaldunek armak zorroztu zituzten. Frankoen armada herri zerasotu zuten, eta Franko soldaduak hil zituzten. Borrokatzen ondoren, Karlomagnoren hilobak eroran hil zuten. Karlomagno bateko agenea mazuen eta geratzen ziren soldadu frankoak mazuen. Azkenik, euskaldunek kontatu zituzten gureko gaiztak. Bat, 2, 3, 4, 5. Euskaldunek ospozik ospatu zuten beren barrenean. Garaipen honek indarra motzigun euskaldunik. Frankoen armada irabazi bere, gutxiago zelarren euskaldunak irabazle atera ginen.
Eta zer gertatu zen, hor bukatu zen gure historia? Ez motel ondoren, Zazpigarrenak gobernatu zuen eta erresuna mantendu zen, baina 1900 urtean Gaztela, Araba Gazteiz eta Gipuzko Kartagena. Pizarrak esan didana gatik hamabos mende ezen bat ere sakurra izan ezta. Hala da galdetu Banuntari eta Banuntari. Nafarroak erresuma itatzen dizutako, agarra luzera dira. Zer duzu esateko? Nik martuz ginez, eta engarri negozu egin, beberatuz genuen. Elgarri apenak ezberdin ditizkire negozu egin. Nafarroak erresuma bitan zatitu genuen, eta erabat aurrera jogetu genuen. Gu gainera gazterakoekin elkartu ginen, agarra monodei oso egiteko atu. Eta azkenean bidea erraztu begien gazterako egin akorda. Hori gutxiko aldiz, bidea da bitartean gaztelak suak izan jarraitzen zuen, Nafarroak erresuma zerbitzeko irabazi. Zuen eskala bukatu ziren, ondoren gaztela Arabako erresuak hasi ziren. Elherria zen Fernando Díaz.